10 urte igaru dira UPE Nafar gobernutik atera zenetik, eta gaur egun Nafarroan daukagun arazo nagusia da aberastasunaren banaketa. Azken finean, uste dugu Nafarroako alderdi ezkerreko politikoentzat aberastasunaren banaketa ez da lehentasun bat izan. Eta horren ondorioz daukagun momentu honetan, Bartzinak utzitako fiskalitate berdina, abiadura handikoa trena, etxe bizitzaren egoera gero eta okerragoa eta gero eta jende gehiago galtzen du bere bizitza lanpostuetan. Honen aurrean sindikatuak ere egin du proposamen bat Nafarroan gutxieneko soldata propio bat egoteko, lortuko genuke ere erabakitzearen eskubidearen aldeko ere aurrera pausu bat. Gaur maiatzaren lehen hontan Tutera eta Iruñeko kaleak hartuko dugu langileen alde gutxieneko soldata Nafarroan erabakitzeko. Zergatik zeneko enpresariek, UGT eta Komisiones Obrerasek esan digutelako ezinezkoa dela Nafarroan gutxieneko soldata adostea. Uko egin diote elkarrizketari eta negoziazioari. Eta guk beraien ezeskoa ez dugu onartuko, beraien hipokresia ez dugu onartuko, eta erantzun sindikalarekin erantzungo diegu. Eta Maria Txibiteri egiten diogun mezua urrengoa da. Ezin da izan hemen Nafarroan politika progresistak egiteko zen UGT eta Komisiones Obreraseko gobernua. Ezin da itzuli enplegu politika zaharrera. Eta berez eskatzen dioguna da presioa egin dezan Nafarroan gutxieneko soldata bat adosteko. Europa se tiene que gastar 800.000 millones en el ejército y en la industria militar. Dicen también que la industria militar crea empleo y riqueza, que los jóvenes tienen que defender con su vida la patria. Nosotras sabemos que la guerra deja destrucción, personas muertas, mutiladas, violadas, trae hambre, enfermedades, sufrimiento y dolor. Ultraeskuinaren gorakada eta berizismoaren gorakada asko kezkatzen gaitu. Are gehiago Txibite presidentea entzuten digunean berizismo gastu militarra bidirkatzean alde dagoela, eta hori uste dugu ere ultraeskuina auspotuko duela. Eta ultraeskuinari aurre egiteko uste dugu garrantzitsua dela Nafarroan 2026. Urtean kolpe militarrean erailak izan ziren 3.000 pertsonan memoriare omentzea, eta horregatik gu gaude erorien monumentuaren erestearen alde. ¡Atención! ¡Todos para atrás! ¡Atención! ¡Vamos a demoler los caídos! ¡Iru! ¡Sí! Eta amaitzeko politika industrialarekin lotuta, Maria Txibiteri esaten dioguna da berreskuratu behar duela Nafarroko politika industriala, ekimen enpresarialen eta transnazionalen ekimenaren aurrean. Eta Nafarroko parlamentoan aurkeztu behar duela benetan gehiengo soziala aintzat hartuko duen Nafarroko industria lege bat. Hori da aukera enplegua defendatzeko Nafarroan, eta hori da aukera etorkizun duin bat izateko hemen Nafarroan. En la guerra, las personas ricas y sin escrúpulos se hacen más ricas a costa de la clase trabajadora. Las personas jóvenes y las familias obreras van al frente. En cambio, los y las hijas de las familias ricas se quedan en la retaguardia o directamente se van a otro país, como está pasando en Ucrania y Rusia.
son las empresas armamentísticas las que obtienen beneficios, vendiendo armas a los estados. Si todas las guerras acaban en una mesa de negociación, ¿por qué no nos saltamos la guerra en sí? ¡Es! ¡Guerrariquez!